Usu Alberdik eta Araiz Mesanzak hili, heriotza hizpide duen liburu ilustratua aurkeztu dute. Adin batetik aurrera, hil egingo garela ulertzen dugu, ulertzen saiatzen gara. Horixe da proiektuaren abia puntuko hausnarketa. Hiltzeari buruzko pentsamentuekin, galderekin, burutazioekin, ilustrazioekin, osatuta dagoen album ilustratu bat da, Araiz Mesanzak eta biok ondu duguna. Momentu batetik aurrera ohartzen gara umetan hil egingo garela eta hiltzeaz pentsatzen hasten gara, hiltzea zer den ulertu nahi dugu eta beti ihes egiten dugu zerbait. Ez? Eta iruditzen zait dialogo hori hiltzearen ideiarekin daukaguna luzatzen dela bizitza guztia zehar, hainbat momentutan sortzen zaigula, normalean bakarka, normalean isilka. Eta liburu honetan biltzen dira bai neuk umetan izandako hainbat burutapen, galdera, bai orain izaten ditudanak ere, seme alabei entzundakoak, beste aur batzuei entzundakoak, bada halako inguratze ariketa bat, hiltzearen ideia inguratzen da. Ezin delako zuzenean pentsatu hain zuzen, ez? Orduan, ba, galde erantzunen bitartez, dialogo txikien bitartez, kaligrama edo hitzez osatutako irudien bitartez, poematxoen bitartez, galdera sorten bitartez, bai naturaren ingurukoak, unibertsoaren ingurukoak, hurbiltzen gara, inguratzen dugu ideia hori. Eta horretarako, nik galdera edo burutazio edo zerrenda luze bat neukan, antolatu ditudanak, nolabait gaika, formaka, badago alako bide bat, ez dena trama bat, baizik beste erabateko bidea, eta horri antolatzeko kontzientzia hoiek, ez, galdera hoien atzean dauden adin diferentetako kontzientzia hoiek biltzeko Araiz Mesanzak sortu ditu bi pertsonaia. Bata neska bat da, oso presentzia indartsua daukana, aldi berean niri behintzat sosegoa handia transmititzen didana, jakin mina transmititzen duena, inteligentzia transmititzen duena, eta hor dago bere panpina, ez? Eta panpina da aldi berean bere ispilu, bere laguntzaile, bere alterrego, batzuetan bere ordezko, batzuetan suposatzen da beti, ez? Bizirik dagoena neska dela eta hilik dagoena panpina, baina batzuetan panpinak bizirik dirudita neska kaldiz inerte, batzuetan elkarrizketa beraien artekoa da, beste batzuetan bakarrizketa moduko bat da, edo neska galdera bat egiten du eta panpina aldamenean dago, egon, hor dago, bere presentziarekin. Orduan, bada hiltzearen inguruko putzu hori, edo ez, ideia hori izan daitekene, putzu erraldoi hori, oinpuntarekin ikutzen duen liburu bat. Saiatu gara ilustrazioen bitartez hori, arnasa transmititzen, biziaren handitasuna, unibertsuaren handitasuna, aldi berean giza existentziaren finitutasunaren arteko, bueno, dantza hortan sortzen diren, ez dakit, batzuetan talkak, beste batzuetan igurtziak jasotzen, eta hori da, hili. Azken batean iruditzen zait, bueno, niri behintzat irudimena bada hiltzeaz laguntzen, hiltzearen ideiarekin bizitzen laguntzen didan zerbait, ez? Pentsatzea, ez dakit, ez? Batzuetan, galdera bien atzean, nire ustez badago, galdera filosofiko bat izan daitekena, baina aldi berean galderak berak izan dezake edertasun bat, adibidez, zuhaitzak, bai ez daten bat da, baina, zuhaitzak hiltzean ez dira etzaten. Nire olako gauzak pentsatzeak lagundu egiten didat, lagundu ez lagundu zerbait soluzionatzen, baizik lagun egin, hau da, hoiekin batera joan, ez? Pentsatzeak batzuetan absurdoan, beste batzuetan umorez, inozentziarekin, edertasuna bilatzen bide horretan, zeure burua adin diferentetan kokatzen, pixka bat egozentrismotik eta androzentrismotik atera eta pentsatzean, ez? Nola hiltzen dira algak, mantxoago hiltzen dira karakolak, herriak, baino lurraren kontra hiltzen da euria, badago jolas bat, edo bai, eskuartean erabiltze bat hiltzearen ideia, baina hiltzearen ideia eskutan izatea da aldi berean bizitzaz pentsatzea. Eta jakina ez da zerbaitetarako liburu bat. Da
gehiago ba solasaldi isil bat bi pertsonaiaren artekoa, hainbat emozio biltzen dituena hiltzearen ideiaren inguruan.